Iruñako erredakzioa, egineko erredakzioa ordaintzeko falta ziren 2 edo 3 letra. Beraiek zeukaten erredakzio bat iaia beraiena zena, momentu horretan garzonena zena, nola baita esateko, eta kontu korrontetan dirua zeukaten hori ordaintzeko. Hori ez ordaintzeagatik, alegia, demagun, 600, 700 eurorengatik, bankuek hartu zuten hango erredakzioa. Pentsa ze puntutaraino bat zaren arduragabea, zu administradore judiziala zara, zu kudeatu behar dezu patrimonio hori. Galdu egiten dezu, ez dezulako nahi mantentzea. Berdin dizu, ez dizu azolarik. Zu nahi dezu hori zuntxitu. Baina horretaz aparte, bigarren parte badago, eta da, ez zenuen horren bila joan nahi. Hori jaitxita zeneukan. Momentu horretan zeneukan motivazioa zen gu iztea. Ez zor hori kobratzea. Zor hori kobratzea bihurtu da trikimailu bat gu izteko. Momentu horretan hori honela da. Eta motivazioa aparte daukazuna da elementu objektiboak non beraiek ez duten beraien ardura betetzen eta ardura gabeak dira gainera. Hori ikusten dugun erredakzio horren egoera noren ardura da. Administradore judiziala, beraien ardura, Baltasar Garzonen ardura da. Oraindik ere. Ez. Beraiek ezarri egiten dute hor muga bat eta bihurtu egiten dira arduragabeak. Orduan, horren kontra egin diren elegite guztietan, agertu egiten dena da, hor utxune bat dago. Eta hor daude izen eta abizenak. Izen eta abizenak. Arduradunak, beraiek zeukaten ardura. Hor agertzen diren poliziak guardia egiten egon ziren. Irati egon da bertan. Ikusi egiten dira, beraiek egindako destrozuak. Gero, beste batzuk sartu ziren, lapurretak egon dira, inolako kontrolik ez dagoen horrena, eta ez dute hori nahi izan. Borondate bikoitza da, alde batetik horretaz ezara arduratzen, baina horretaz aparte, gaur egun martxan dagoen egunkariaren bila zoaz, zorraren aitzakipean.